Ator kantari Oier. Bueno, pasan hastien Oier kantari ipini gendun, eta sari jebe gogoratuko ez? Igual audiz joen zuen. Bai, gogoratzi beharrezko da, bai. Ganera sari potentie da, guri asko guztoiako behintzet. Larre, igual, ez da, hemen afizinu edeku olako gauztara, ez? Bai, ganera ez da gizan, ikurriz ez, jakiturriz moduen emotu esku, olako produktuek ez? Bai, egarriz egentzesku eta, ez? Bueno, esan guzien dan sari. Esan biko, ez da? Arroiabe arrandegizek emoniko Bilbao oro diseño limitauko boteiatxu bat, garagardo bat, zurezko... Zurien ondotuteku, Ondotuteku, hori. Kategoria. Itzelesko sari, hemen inguruen deku, baina, bueno, sarietan argazkizia ikusteko aukeriuk inozue. Eta tekniku epres bada igual, gogoratuko zin izan azkenengo hierren zera. Na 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 na. Na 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 na. Na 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 na. Na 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 na. Na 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 na. Na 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 na. No. Terrible. Itzel, Oier. Ni Oierren zuten bakotxien enamoro bitena. Mundiala da. Zelako botza. Pavarotiri be kompetentzia. Bai, ganera... Itzela, izpuru, itzela. Ganera, abesti jepe, ez da, hobetu egin dauz. Bai. Beste rollo bat, beste gantxo bat. Nik Oierreri piniko notzen bateriza bat, gitarra bajo, eta aurrera. Euskal Herritik gira bat iteko, prest. Ja. Eta zer, guzti zaitezia, ze ustozu dala. Mucho barato. Bai. Ez da Mikel Urdangainen. Todo barato. Ez? Mikel? Bai, Igona Sasu. Urdangarin? Ez. Iñaki. Igual on Zeurrundagon kameru. Bai. Hemen gabitze. Bai, hemen mosolunen jengabiz. Este kuidari pez da, bueno. Venga, técnico, hemos, venga. Aurrera. Na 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 na. Na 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 na. Na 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 na. Na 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 na. Na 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 na. Na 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 na. No. Na na. Bueno. Anderra. Entzuten jate. Asmatu zu, Ez que nien. Mikel Urdangarinen Iñaki. Igona Sasu. Bai. Igona Sasu. Ez da dizen. Jo, peñi, Mikel, asmatu zu bintxeta artisti, Mikel Urdangarin, Iñaki abestize. Bai, ez da, klabo indot. Jo, bueno, oine abestize bakigu. Zeina, taldie? Sarama. Santurtziko Sarama, taldie. Zanda, famosu gure kantantie, Mozo, zanda, Roberto. Etxate bondo josten. Niri bez, baina, bueno, abestize ondo dauz. Robert, bai. Eskorbuton da lagun oso handi jei da banera. Bai, nidak ilanez lokala kompartidu da bien, Azizien nien taldi sortzen eta eskorbutogaz lokal bardinen esaietan zabien. Esaten dinuenea, berak epinitzen Eskorbuto izena Eskorbuto hori talderi, bera proposatu zen. Eta Eskorbuto kanta bat eiotzen, Roberto Mozoriz, gitarran bat desaparezio izan logar hartatik. Bai, hainbat historia dauz, horrein guruen. Bueno, hasi gara gu motibetan, da igual ingo gure sortegu, Itxan. Ia, betorik badeko ingoen ala. Ze nidak edala persona batek berritzen irazi dau sosketi hau eta... Guk ez dugu betau, baina bere eskakizunez izen da ez hartzi, Amigo. Bere handi gurten zan. Geixa guztienako ardaue garagartu baino, eta orduen ez da gure parte hartu. Ja, igual kalimotxue. Kalimotxue izango da, ez dakit. Nik ez dut antolatu hau sorteu, baina bueno, igual papeletan bat egongo da, garazina. Da parte hartu dau eta holan segidu, garazi, segidu parte hartzen,
Itxela izan. Itxela izan, bai. Itxela da, bueno. Barrio biziko bendu nolako momentu bat, baina bueno, hengu sorteue, hemen kamarie prest. Ia, surien ondutako garagardo botila bat, Bilbao, ezta? Eslan da? Hori da. Bilbao oro. Bilbao oro. Surien ondutako garagardo botila baten irabazlie sosketetuko dugu bertan. Aizpuru gatarako dau inusentien eskuaz, berak gatarako dau. Ia, bai. Berez benaiko inusentienaz da. Hori txengo da. Eta irabazlie da, aste honetan. Erakutsi kamara, erakutsi lehenengo igual, erakutsi. Maria Albizu! Aupa, Maria! Zerbezi ezuretza! Zorionak, Maria! Bilur barik eran, ederra eta... Ezagut... Maria? Ezagutzen dugu Maria? Maria Albizu. Maria Albizu? Amaietan lagune. Maria? Amaietan lagune. Ia. Amaietan lagune. Ia. Baina gure zenbakerek? Esteko zenbakirik? Amaietari deitu eskero igual... Zuzeneko dei bat. Ez que gure egu zuzeneko dei bat sartu, baina hor gabizia bere zenbakize lortzen dugun. Hemen eiru tekniko dekuz bierrien. Danak bere telefonue topetan. Tope. Ia. Eta bilarti mon hor da Iñaki fondu, ez da? Aupa, Iñaki. Hau, Kamerunetik etorrizkero, kontuz Tarajaleko ondartzan, osasun erazuk, Ba, Ondo ekarritxa. Iñaki etorrizan, baina kontuz, Osasun erazuek eskibetan, Fin. Iñaki da Iñakin kuadrillepe arazuek ia etorteko, Kontuz. Hor, ondo bilza gauzak lotzen. Nire... Fin da bil. Nien azen txuten. Zue zaren entzuten? Eta entzuten. Da gure entzuliek entzungo dabe, Ander? Nire entzuten jate, bai, ez da? Ba, xiongo da. Bueno, igual, ya que esteko gu telefonik, alabadeko gu, esteko gu, azkenengo intentua. Ez dago emoten. Ez dago. Ia. Bestela, berba puro tengu. Bai, kogulan saio luzetu ingo da. Bai. Mamille berez be asko dekogu, baina... Bai, gauza bat aitortu gotzuet. Errezanetik abadetxera sartu barik egonaz, da sartu nazen saloiko enpalantza horretara kriston ilusiño hartu got. Kauen la hostia. Uliek betente. Hemenik ezin abeni jantzan egin da. Zelako leku, zelako magiz, zelako soleri horrek leku horrek. Ni bertan egonaz, da, esan bihot, etorri dala unai aldaka mogitzen, posposik. Bai. Tak. Bai, esan bida humedade usine dala irreconocible. O sea, urrinetik hau usine euskero, saloin los gure txokuen, gure txien. Hori da. Ondio, komunei pintxe faltada, arketara txisen birri zendu, baina bueno, horrek ja... Horako gesti esan bidea, Vale. Lehenengo gune data. Hemen azaldu bida justo kontraku, irugarren pixuen dekogu jacuzzi bat, eta holako gozak esan bidea. Bai. Bueno, eta zei irutzen jatzue, jake zenbakerik ezin dugun lortu, saiak edanak gaztago guz. Bueno, dana dala sorionak, Albizu Anderea. Maria, ezta? Maria Albizu. Parte hartu, izango zure Bilbao oro zurez ondutako garagardue. Garagardue be, aipatu ginen, laixia erratizien, garagardue osasunentzako dala la hostia, Edan bilur barik. Horreko zu, baina jake gauzen, eta dei bat sartu bigu bai, sorpresa moduen nengo improvisaku dei bat. Tekniko. Ia ba. Deitzen dau? Ia, nori. Ez dugu izango. Sorpresa. Surprise. Ia, bai. Bai, gure gustatzen dago, a ver. Intriguea. Parte hartu zuen danetatik, bateri deituko txegu. Bai. Epa! No se esan bitxeo, ez daula irabazi? Ia norda. Bueno, komenta bengo. Ia hartzen, dozkon. Bai. Hola. Aupa. Hola. Kuadrilla. Zer nieso, zelan gabez? Ondo, zelan zabitzie. Abotza ezagun inate, Ondo. Batzuk ez dakiten Entzute pizka bajo entzute jatzu, Ja, eske itxan, ointxe tekniko ekipiniko dutxu soluzio, Ia, zein zara zu, abotza ezagun inate, huel. Bai, ez da. Bai. Garazi. Ai, garazi. Bai, Anderren lehen guzine. Exacto. Ba, itxela izena gaurko, bai, garazi. Ez da gizi zengo. Ba, egin dugu sosketie, jak esan zenuen betetako zure izena, baina ez hartu dugu. Eta, irugarren goz... Bai, zer da, promo bat da, ez da? Ez. Benetan. Zerbeza oro bat irabazi dozu. Bai, zurien ondutako garagardo botila bat, Bilbao oro izenikoe, izena diturikoe, edo? A ber,
armetik. Oin zer egin dozle, katxandeo programa minutu dela. Zer izeten da. A ver, garazi, oin begrabaute dau, benetan. Benetan zabiz izaten? Barriro toka datxu, garazi. A ver, es que esto es sinesten, benetan, sinesten. O sea, egizea izatekotan, esan que oye, sortirek arte igual, paseri, juteko, megi gutaten. Esa, esto es sinesten. Ba, sinistu, garazi. Benetan zabiz izaten? ¡Qué fuerte! Garazi, Benetan? da gu pentsagu gauza bat. Ja que Esan. zuri kalimotxue gehiago gustatzen jatzun. Bai, hori bakizu baiet. Eta sarize garagarduan, igual, Donazioaren batean. donazio eman hartuko gengeuk, ¡Hombre! ¡Por supuesto! ¡Hombre, bakizu bai! Zu baizu eskusa bala, zu baizu. Bai. Da zelan zabizi, Ondo, hementxe, Ondo? bai. Egiz esan aitortu ditzu gauza bat. Etxatutuko Esan. zuri. ¡Ay, ama! Buah, tío, ya con las flipetan, o sea, esa no te es que ya, esa no te sigue sin da. Sepa y cabrocetik, como la leche. Beste bat egiten Da. gaiako sarize, da, ez dugu lortu telefono zenbakirik, eta esan dugu, joa, garazi zelako maja gonzan pasan hastien gugaz, gaur be Hombre. gurera karri diogu. Ondo, topetando todo. Eta norri zen da sorte dune ba. Norri zina ni astu jate. Maria Albizu. Maria Albizu. Bueno, Zorizena ba, barriro, Maria. Sorizonak, Se merezikiko premizue, toma. Ya Ala. te digo. Bai, Bueno. enbizetan emoten dugu. Hombre, bai, eta olako premizuekin normala. Da gaur zeupe irabazizu sarize, bromatxue, así que zorizena zuri, bai? Bai, eskerrik asko, Ondo. Kristal ondo pasitondo, así que hori. Ia hurrengo baten telefono bidez barik hemen zauzen gugaz, da saioen partaide moduen. Ia gizedan, benetan asko faltan botaten dut eskuadriakuek, eta ikusi ezin duazen etxekuek, eta zabaltzen da gizan mugak, bajatu biherreko ez dakizerrak, eta... Laster, seguru baietz. Bai, eta posi joan gana, zuen gana, claro que bai, hombre. Da bilartien badazpada urrengo barikuen be, telefonue aldien okin, Vale. Ya, por norma. Vale. Bueno, Ba, Gaztiek, eskerrik ondo segiu? Bai, zueri. Hori. Ala, Venga, ba, gabon. agur da. Agur. Bueno, esto lortu irabaz ligaz kontate, tío, baina okino hemen, Eguneko llamadie, tak. Bai, garazi Bertan. beti prez guaz, Bai. Eskerrik asko, garazi. Ganera, sinustu indau lehenengotan da, Ia ba. Iru lau bider galdetu da, oia egize badan da zuk baietz. Insistu en bizan aburua, Azken musurrea insistu en dela, bizan. Baina, bueno, oin beste bat dekogu, beste sari bat dekogu, urrengo... Epa! Zazpigarren lehiaketi martxan ipiniko gu Ja. ator kantari oierrekue, eta gaur kontan sari du ize emongozkune da, Jurreta Arategi frutaen da, Eba. eta berak emongozku, 30 euroko bale bat, bere dendan gaztu egiteko. 30 euro? 30 euro. Epa! Ez da bromi, Ota, marreuro, Eros- irebazin bidi gero, Zizenke guruzune txuletak, Bai, guruzuena. arroza, frutie... Te oso ona dekean. Bai, gure oso guztan baiatzu eta probetan burue, ba, hoiz. Ostra, 30 euro Bai, tetan itzela gazta eskue. euskero, sartu baterako teie... Zerbezi barik tea gustatzen maiatzu, badakizu nora nun parte hartu. Bai, zerbezi. Da baba peo ginen dabe zitzelak, Zerbezia bideratu da. Bueno, vale. Amagitxi. Bueno, ba, hasiko gara txapelketiaz eta tekniko Ia ba, prest dagoenien, ia zinan kanti, entzun dugu gaurko hierren kantie. Tantatachan, tantatachan. Ia ba. Badator. Bator. Zein izena ba? Zein izena? Ziotxe barri eutxi, tio. Aite San Miguel horretako zeru altuko loria, izena? Aupa, oier, eskerrik asko. Oinartekoek argisa marrako injuaz, baina gaur aitortu biot nahiko galduten abilela, Nik aike San Miguel da zago. Aite San Miguel. Ta hori, bize bitartien esan dauen, hori zer, izan gotea, atabalan golpi, ero... Ixen leke. Bai, hori da, geren... Nik uste... Erredoblie. Nik uste dute okina bela sotine edo txokotine, eta... Da, eskapo oinako oina.
Ez dakit, igual barriro entzun Ez, aldugu, nik ez dut igual arropa ikusteko bosti, ia sotine izin dan edo ez, ez dakit. Ia, tekniko. Na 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 Konfirmetan dugula iarretik, sotine izin da, Sotine. Ez da beste eratzu, sotine izin da, eta listo. Ba, nik uste dela San Miguel izortako, baina hor nire apostu, Benetan aitortu behau, igual, ator kantari oierretik, zingo dala, probari gatzen, hau arte ipin Bai, duda barik. Nik antzi, pestatzen emoten, hau bai ez tala Mikel Urdangarin. Olako ritmoik esteko tipo horre guruta, bez? Baina... Nik emetik esan gurotzuet, entzule, emetik laixarretik, animo. Animo. Eta hori, parte hartu, sare sozialetan ipini traola kantari eta, bueno, parte hartu bai Facebook, Instagram, YouTube, guruzuen lekuetan, edo bestela hordeko gure telefono zenbakize, gaur bai, benetako telefono zenbakize, ona, bialdu leikena eta hori, 654-03-739 zenbakize. Barri dozengot, ia. 654-03-739. Ziur zauz, Ander, hori dala zenbaki. Gaur bai. Correcto. A la tercera bala vencida, esas nena, hirugarren ustot asmatuko gule. Gaur ganea ondo konprobau, así que badakizue, bieldu zeuen erantzunek guru zuen lekure, baitze telefono zenbakire, sare sozialetara edo guru zuen lekure. Exactamente, esaten da. Hori, Ander. Ba, venga, entzun daigun gure Zarama talde maitatu, Iñaki. Aupa Iñaki. Lehen berba hona botatziuz, así que venga. Aupa, Roberto. Aurrera.